guretzat ezinbestekoa izan da berdintasun politikak lantzen hasteko, ze gure zelako herri txikitan baliabidek eskasak die, bai teknikok eta bai ekonomikok, eta ondorioz berdinbidean programak lagundu digu marko bat osatzen, plangintza bat zehaztu eta horrekin lanen hasten. Berdinbidean bezalako programak beti emateizu aterki bat, daukazulako aholkularitza tekniko bat, hainbat hildo aurrera eramateko. Zentzu horretan garrantzitsua diala esango nuke bai. Berdinbidean programari baino nik esango nuke parekidetasunari emoten dotzaula garrantzia, danak berdinak garelako, eta herrien bizitzan txertatu daukagun zerbait dalako ez da. Lehen hemen zerak aldun nagusia esan da moduan, parekidetasuna arlo guztietara eramaten saiatzen gara. Mantendu beharra daukagula lurralde oroka baita ere berdintasun arloan. Alegia, herri txiki batek ez daukala zertan atzera egin beharrik arlo horretan, ez daukalako egitura egoki bat hortarako. Herri handia daukaten ahalmen hori ez daukatelako. Orduan, filosofi bezala lurralde horrekaren ikuspegi hori eta printzipio hori idatzen dugu baita ere berdintasun arlo horretan, eta nik uste dut horrek lurralde osoan eta herri txikietan baita ere gizartea antolatzeko eta indartzeko baliagarri izan daiteken programa jartzen du.